astea da, eta, bueno, zerbait egin nahi genuen, zerbait pixkat berezia, eta ez ginen nahi bakarri pista izatea, bazikan, gruak, crawlerrak, eta eskala erabiltzea, jende guztia ikusteko, eta animatzen zen, jendea ikustea, eta... Esan barra dago, bi zona edo bezala dauzkezuela. Bai, bi zona dauzkegu, bat dala pista, abiadurakoa, eta bestea da behikulo más lentos. Saiagoa eta crawlerrak eskala dituzte, eta bueno. Antxarrean ere tailer moduko estan batzuk edo ikusi ditu. Bai, hori da jendea, gurpilak aldatzeko edo motorra ez badikoa konpontzeko, eta beharrezkoa da bintzat. Bestela, jendea ezin du, eta muitzen, eta boxerra sartzeko kotxea eta geratatzeko. Sortu da hau antolatzearen ideia edo, zer da, jendeari erakusteko mundu hau ere existitzen dela, ikusten dela? Bai, zati, bakaigu, jendea batzuk afizionatuk ibiltzei gala, ikusten dugu jende asko esatugula, nie kotxe holako daukat eta hori daukat, baina ez du ateatzen, ez da jendea gelditzen berain artean ibiltzeko eta hori. Modu hortan, antolaketa hau egiten, jendeai konbidatzen zaio, etortzea bere kotxeekin, pixka karrera batzuk egiteko, eta hori, sentidu hortan bintzat asko izatea. Parte hartzaile etorri dira gaurkoan? 24 ustet hortikan izango direla. Uste dira, Bitoriatik etorri direla, Astigarratetik, Aratxabelatetik ere bai, Tolosa, Ibarra... Horrelako exhibizioak, horrelako topaketak, hemen inguruan egiten dira, jendea mugitzen da, mundu honek jendea mugitzen du? Leheno mugitzen zan, leheno zeon Donosti alden, Martuten alden zeon Club Fentax, zaukala zirkuitoa, eta bai, kanpionatu izan dira, eta mugitzen da. Baina, hango aia itxi da, ez dago zirkuito egibitzeko, ez dugu laguntzak, ez dalako deporte bat bezala konsideratzen, eta ni uste diat, apoio pixka bat lortu beharko genuke, hola zerbait politxa montatzen diguten, edo azken aurrean gauz guzti garestia dira. Ezin dugu, gure boltsillotik ezin dugu, baina, aleginak egin ditugu, hiltzeko. Irrate kontrol bidezko automobilismo jaialdia edo topaketa Tolosan, kontatu guztuzuk zer ekarri dezu? Ekarri kamioi txiki bat, gero kotxe batzuk eta todo terrenon bat, denetatik pixkat. Nolako hobia da, kontatu guzu pixka? Hobi garestia izan daike hasteko orduan, baina gerora ere ez da garestia, eiza edo bizikletan ibiltzea bezala. Zer da egiten dezuena? Txapelketa bada, probak dira, ikusi dugu zubitxoak egin dituzuela, zer da egiten dezuena? Nola divertitzen zarete? Lagunen arteko topaketa da, ez da premioik, ez da puntuik, ez da denboraik, da lagunen artean ondo pasatzea eta hori, manejatzezu aldezun trebena. Errexalda, kostatzen alda, nola ikasten da? Orduk sartu behar die, baina ez da zaila, ez da bat zaila. Nondik mugitzen zate, nondik biltzen zate bat ipat, topaketa hauek nondik egiten dira? Egiten ditugu gu Zumarrako gea eta bestela Bizkaira aldea edo Gasteiz aldea elkartzen ganen lagunen artean, internet bidez edo moldatzen gara. Jende asko aldago hobi hau duena, ala jende gutxi biltzen da, zenbat jende kopuru edo biltzen da? Ez gea askotan, ez gea multzo handi bat, elkartzen ganen 30 pertsona esan daikeu elkarte topaketa handi badala, bestela 4-6 lagunen artean, eta hori, atxalde pasa. Kanpoko jende ikustea ere etorri da esan daiteke agian, zerbait berezia edo dala, ez da igual oso normalean edo ikusten ez den zerbait da. Berria, jendeentzako eta aurrei eta gurasoi ere gustatzen zaio.